Hondarribiako jaietako helduen bazkaria ardura jatetxean ospatuko da irailaren 10ean. Urtero egiten ohi den bezala, aurten ere, Hondarribiako udalak kutxaren laguntzaz helduentzat bazkaria antolatzen du. Bazkaria hau dohainik eskaintzen zaie 65 urte beteta dituzten Hondarribian erroldaturik dauden biztanle guztiei. Beraz, txartela jasotzeko pasa daitezke Kasino Zaharra helduen etxeko bulegotik honako egunetan. Irailaren 3an asteazkena goizeko 10etatik 11etara iaz bazkaira joan ez zirenak eta bestalde iaz bazkaira joan zirenak 11etatik ordu batetara, baita ostegunen ere 10etatik 12etara. Bertan nortasun agiria aurkeztu beharko dute eta pertsona bakoitzari gehienez bi txartel emango zaizkie.